Euskal Encounterrak bekean bertan antolatu du bere modin lantegia. Informatikaren munduan arteak badauka bere lekua. Beste modu bat ordenagailuak ikusteko. Amoina, esan genezake, zure ordenagailu durrearen modifikazioetan oinarritzen den artea. Ordenagailua, ez dakit, diferentziazioa besteen gandik. Nehoiak eta jartzea eta zure gustukoa izatea ordenagailua. Ekipoak eraldatu eta pertsonalizatu norberaren zaletasunen arabera. Modina, irudimena lantzeko aukera eskaintzen digu. Materialei dagokionez ere bidea zabalik geratzen da. Edozen material mota erabil dezakegu, albaitariak, txapistak edo margolarien antxera, guk ere material guzti horiek erabil dezakegu. Metalesko plantxa batetik hasita, gero metrakilato diritxon plastikoa ere erabiltzen. Arte honetan zaleak pizkanaka handituz doaz, eta Barakaldoko partia ere moda berri honetara gehitzen da lehiaketak antolatuz. Aurreko urtearekin konparatuta, adibidez Fasmodin lehiaketa honetan, 3 talde gehiago aurkeztu dira. Diruaren kontuan ordea, bi aukera. Material berria erosi edo bestela birziklatu, krisia gainean daukagoetan.